Bueno, arratsaldeon denoi, mi esker hemen izateagatik. Hasiko gara, eta lehenik eta behin parentesi moduko bat irekiko dugu. Hasi baino lehen, gaur albiste larri baten berri izan dugulako, eta hau ez genuen gure gidoian jasoa, beste modu batera hasteko asmoa genuen, baina beharrezkoa ikusi dugu aipamen hau egitea, tamalez ezin genuen aipatu gabe utzi, izan ere, Euskal Herrian hilketa matxista bat izan da, zehazki Barakaldon. Ez genuke nahi, baina, ala beharrez behar dugu aipatu noski. Igande goizean 54 urteko emakume bat hilik aurkitu dute, bere etxean, eta poliziak gizonezko bat atxilotu dute gerora, ordu batzuetara. Autopsiaren lehenbiziko emaitzen ondoren hilketa gisa ari dira ikertzen dagoeneko, eta Jaurlaritzak indarkeria matxistatzat hartu du, eta ez soilik Jaurlaritzak noski. Beste datu bat ere zabalagoa emanen dugu, eta beltza da, zalantzarik gabe, 2003-tik, 132 emakume hil dituzte Euskal Herrian, aurten amaitzear den 2025ean 7 izan dira dagoeneko, eta hori 2018tik Euskal Herrian izandako erailketa kopururik handiena da. Eta, esan gabe doa, mundu martxak dagoeneko, protokoloa aktibatua du. Baina hori, 2003tik 132 emakume, eta 7 aurten. Esan bezala ezin genuen aipatu gabe utzi, orain saiatuko gara tonua aldatzen, tonua egokia hartzen, parentesia itxiko dugu, eta orain bai, hasiko gara. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Uxue, beti izaten du kutsu arraro bat, jendeari azaldu behar izateak non gauden, baina are arraroa da jende hori parez pare dugunean, eta guri begira. Eta horri gehituz gero gainera, parean ditugun hori esek, gu baino askoz ere hobeki dakitela, ze zoru dugun oinazpietan, edo gu etorri aurretik ere, horma paretauek zer entzun zer ikusi duten, ez? Gu baino askoz ere hobeki dakite, sentipena ez alda, oraindik eta arraroagoa, ez? Bai, agian bai. Dena den uxuezu egona zinen hemen aurretik? Ni egona naiz, baina kontzertu batean, behin bakarrik, esanen nuke iazko 2024ko martxo udaberri buelta hortan, eta diferentea da gainera, kontzertu batean ikusi, hau beste modu batera montatuta edo gaur, baina behin bakarrik ez pentsa. Zu ez? Aitortu behar dut ez egon gabean nintzela, eta delitua duze askotan entzun eta irakurri ditut espazioni buruzko gauza honak, ez da? Baina hau da lehenengo aldia, baina inoiz ez da berandu, ez da? Ez, hemen egoteko inoiz ez da berandu, baina hemen diogu ez, hemen gaudela, baina hemen gozorua gabiltzara zapaltzen, hemen gormak ditugula testigu, hemen non. Ze kontua da batzuek, biztan da ez dutela batere esplikaziorik behar, hori jakiteko, baina podcaster maskara jazten dugun, ez, aldi batzuetan hauetan tarteka jazten baitugu, ez, alako mozorro hori, ez, korputzera albezala egokitzen saiatzen garen hori, horrela gatoz gaur, eta hortaz entzulek ere jakin beharko dute, beharko dute jakin hori, zerrek botoiari sakatua diogun ezkero, edo ala espero dut, ez daitezen berriz hasi behar izan, berazane hemen non eta gaur bai orain bai, baina noiz da hori, ez? Baina, Gernikan gaude, Gernikako Astra espazio autogestionatuan, eta gu, Uxuerrei eta Neslaba, ona etorri gara gaur, Lara Madinabeitia teknikariarekin batera, baina entzule, hau entzuten ari zaren hori, jakinezazu gure aurrean zenbait lagun ditugula, guri begira, zuzenean grabatzen ari garelako saio hau, jendaurrean. Eta zergatik horrela, eta zergatik hemen, bada hau grabatzen ari garenetik, 2 egunera, abenduaren 24an, Astrak 20 urte beteko dituelako, eta urte hurrena ospatzeko antolatu duten egitarau zabal eta ederraren barruan podcasta hemen egitera gonbidatu gaituztelako. Beraz, lehenik eta behin zorionak, Astra, eta eskerrik asko gonbidapenagatik.
Eskerrik asko, bai. Eta beitu ezin dugu... Jo, hori ez gero gidoian aurre ikusia, baina eskertzen daizu. Beitu, eta justo ezin dugu esan ez, askotan dozenak aldiz egiten dugunik hau, ez? Mikrofonoak eta soinu maila bildu, eta beste norabaitera eramatearena, eta gerrabatzea saioa beste nonbait, baina inoiz bai egin izan dugu, eta aldi horietan, esango nuke, beti, kasi beti, ekin diogula saioaren grabaketari, aitorpen batekin oso sanoa iruditzen zaigulako. Eta da, abixatzea, baietz, balitekena dela, barrenean izatea, badugula alako urduritasun puntu bat, ekstra bat, ez? Eta hori, sanoa denez, esan esaten dugu. Bai, gaur ere eginen dugu aitorpena. Nik egin behar dut, bai, badut hor. Bai, nik ere bai, bada olako urduritasun puntu bat, baina esanen dugu oso ederra dela, tarteka hau egitea, estudiotik ateratzea, eta hori, jendearen aurrean egoteko aukera izatea. Eta aitorpen hori bakarrik ez, nik beste bat ere egin nahi nuke arrankatu aurretik, eta premisa da hau, kazetariak nolakoak garen, ez? Eta hau, ez dakit zenbateraino den gauza jakina, edo gremiotik aparte, jendeak imaginatzen dute duen hainbesterako den, ez? Baina egia da, elkarrezketa bat egin behar diogunean norbaiti, ez bada justo elkarrezketa hori gertakari oso konkretu bat buruzkoa delako, edo zakit gai juridiko oso zehatz bat buruzkoa delako, badugu joera elkarrezketatu hori erradiografia bat egiteko, ez? Arena, alako ikerketatxo bat, eta hortarako sare sozialak ere baliatzen ditugu. Orduan, deitu stalker, ez? Esango litzatek, stalker euskaraz? Zakit zelatari gehiagi iruditzen zaite esatea, ez? Baina alako deitu stalker edo, baina hasten gara Instagramen beraka, llegatu arte oso bera, ez? Zorionez, egia da, elkarrezketatu behar dugun hori, ez denean, persona bat, baizik eta talde bat denean, ez? Edo behintzat gaia dugunean talde bat, elkarte bat, kultur fabrika bat, estalkeo litzateken hori igual ez da inkripia, ez da inestrañoa, ez? Eta hori, aitorpena zera da. Astra, goitik bera ikusi dizkizuet barrenak Instagramen. Baina goitik bera. Goitik bera, baina jada aitortzen hasita noraino egin duzu estalkeo hori edo kuskuse hori. Bera egin dut, beitu, sumatzen hasi naizen arte, argazkietako aurpegietan musuko gehiagi zeudela, asko zeudela, edo... Bada, bera egitea. Oso bera, eske ez dut pentsatu nahi zenbat urte behan diren ordutik, ez? Baina araño egin dut bera, edo ikusi dudan arte, ohartarazpenak, edo argazkien azpiko testuak zirela, alako, kutsu pandemikoak, bai? Eta ziotenak adibidez. Bertso afaritik ezin dugu egin, baina bertso saioa bai, animatu, behintzat, ez? Eta alakoari. Eta honekin, hemen dut apuntatua, beste batekin ere egin dut topo, adibidez, eutxi ederrenari izeneko egitasmo bat aurkeztu zeneko argitalpen batekin ere egin dut topo, non, por cierto, lagunin bat nuen manifestu moduko bat irakurtzen, baina orduan ere, maskararekin aurpegia kasik estalita eta soilik begiak agerian, ez? Eta gehiago, itxoin, orain bukatuko dut, baina bera egin dut, adibidez ikusi dudan arte, ibilbediko kideak nerabe ume aurpegi batekin, eta, jende asko oso gaztetuta ikusi dut. Baina ez eta asmatu, eta hemen doa, igual, zein izan den bisitatu dudan, ez? Betzarekin gelditu dudan azken argitalpena, eta, bazarrena, ez? Litzatekena, kasualidadez, plazaratu zena, justo itxieraren azken une horretan, ez? Ekartzen baduzu, suposatzen dut loturarik izanen duela gaurkoarekin. Nik uste baiet, neurri batean behintzat, ez? Izan zen, nik nuen berri, musikagida morea izeneko ekimena zen, musikagida izeneko atariari buruzko argitalpen bat, eta hori zen, okeraz banaiz, emakumez osatutako euskal musika taldeak jasotzeko atari bat, ez? Araño, eta aurkeztu zutenean ekimena, aurkezpen horri ere astran horri egin zioten tokia hemen bertan. Ederki, hori guztiek. Aitorpenekin segitzeko edo bukatzeko esanen dut nik ez duala alako ikerketarik egin, sentitzen dut, ez behintzat sare sozialetan, baina bai ibili naizela WhatsApp hitz egiten jende batekin, telefono deiren bat egin dut, dei hoietan pistaren bat jaso dut, telefonoariaren bestaldetik,
Eta nire asmoa ez denez spoiler gehiago egiten jarraitzea, Ezin da, ez? utziko diogu gure eta ondoan ditugun 3 lagunen artean horma bat dagoela performatzeari, eta ja guk ahotsak berotu ditugunez, zorroztuko ditugu belarriak eta aurkeztuko ditugu, agurtuko ditugu, gogoa ditugulako dagoeneko. Bueno, niri gainera tarte honetan ere eskapatu zait begirada, Ara, hainbat aldiz, ze hemen tartean genuken gortina hori gardena da zorionez, ez? Baina bai, arditzagun ja fundamentuz banamanan. Bueno, gurekin ditugu, gure albotik hasita, lehenik eta behin Arlet Apraiz, gaixo, ongi etorri esan behar nuen, baina zure etxean zaude. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Ongi etorri esaten niko friboloa, ez igual, ongi etorri guk Bai, esaten. ohituta gaude podcastean hori esatera, baina hemen, bueno, en fin. Haren ondoan Naia Torralai dugu, kaixo Naia. Kaixo, kaixo. Mila esker gurekin izateagatik. Eta azkenik, Joana Olabarria dugu, eskerrik asko zuri ere. Arratsaldeon. Zer modu zaudete, gogotxu? Bai. Berrian beti, gogotxu. Bueno, Bueno, eta esanen dugu, zer batzen dituen hirurak edo zergatik ditugu hemen gure ondoan, bada modu batera edo bestera eta bakoitzak bere tokitik, baina hirurek badutelako loturaren bat edo lotura estua, bai feminismoarekin eta mugimendu feministarekin eta bai Astra espazioarekin. Eta horixe beraz, bere zabalean gaur, haiekin, zuekin, 3. personain hitz egitak jazuzen zurik, ez da, zuekin izpide izan nahiko genukeena, eta akaso horregatik iruditzekin, gaia iruditzekin deskribatzerik balego hauek lirateke hitzak, ez zalantzarik gabe. Gernika, Astra eta feminismoa. Beraz, luzapenetan ibili gabe, hasiko gara. Berria FM. Berriako podcasterista. Berria FM. Irubetzatan lehenbizikoa Gernika esan dut, eta horregatik, uste dut, koordenatu geografikoei aipamena egitea batzuetan badela, ez, interesgarria, ez, nondik ari garen, eta, bada modu bat gaurkoan ere, nolabait solasadiari hasiera emateko, ez. Bai, ze askotan feminismoari edo mugimendu feministari erreparatzen diogunean komunikabidetan, adibidez, begirada zuzenean hiriburuetara joaten zaigu, baina noski mugimendu feminista herriz-herri antolatuta dago eta txikiago izateak dakarren gertutasun horrek gainera aukerak zabaltzen ditu, zailtasunak ere bai agian, eta horrekin hasi nahiko genuke. Zuen kasuan jakin nahiko genuke nola antolatzen den mugimendu feminista Gernikan, zer harreman duen herri mugimenduarekin oro har, eta ze aukera edo zailtasun ikusten dizkio zuen gertutasun horri. Nork nahi du hasi? Arlet, moten dutzasun, nirean kasuen trampa da, nire Bilbora eskapada bat egin eban, eta beraz, igual, hemen adituak beste batzuk dira. Ni aditu gutxi, aritua igual gehitxua, baina adituenek esango. Asko horreiten da espaldizon mugimendu feministaz, zein da mugimendu feministan papela, noko osatzen da mugimendu feminista, da ni bai uste dut dauela abiapuntuko hausnarketa bat, eta da nork osatzen dauen mugimendu feminista hori, ez? Nik uste dut historikoki mugimendu feminista, talde feministakaz bakarrik lotu izen dela, baina bai iruditzeate azkenengo urtietan mugimendu hori zabaldu indala, ez? Eta zeuzelan izaera transversal bilakatzie lortu izen dela, eta lortu izen dela dinot lorpen bat dela iruditzen jatelako. Nik neuk berbaitzen dut talde feministako kide moduen, baina hori, bai neuke azpimarratu bai mugimendu feminista, Gernikako talde feministak egiten duenaz aratau doala, ez? Dala feminismotik sistema honetan mugimendue edo noranzko bat marketan duen edonork edo zein eragilek likena. Gaur egun esango gendun talde feminista Gernikako zer feminista dala, gero gazte mailan, eskualde mailan antolatzen die neska gaztiek, enbata izeneko talde baten ingeruen, zezeuk esan dozu moduen,
igual herri txikizetako errealidadie hiriburuetako ezberdine da, baina Busturialde moduko eskualde baten, nun Gernika baino zatize txikizeagoak dien herriz osatuniko eskualde badan momentutik, bai guzteko jaten balizoan jartze bebai, herri txiki horretan, badauzela bebai emakume feministak antolatute, eta gaztien kasuen, hori ez, eskualde izaera bategaz edo antolatzen diela. Eta Gerniken, egiz esati gure bazuen, ni oso harro sentitzen naz, urte luzez egondalako talde feminista bat, apurret borroka feminista horren lidergoa edo aintzindaritza eroan deuena, talde horrek izen eta izaera ezberdinek eukideuz, nik bai uste otor batzutan relebo generazionalak, koiunturak sortzen deusen etenak, kontziliazioak edo bestelako arazo batzuk sortzen deusen oztopoan ganetik, elkartez elkarte, ize beti egondala referentzi feminista bat. Eta uste garrantzitsu edala, ze horrek herri mugimendu osoa eta herrize bera bustitzen deuen, ege bat marketan deuela iruditzen jatelako, ez? Nineuk, azkenengo 15 urtietan, pasenaz eraso sexistei stop plataformatik, gero bilgune feministatik, gero asunek sortu zan, eta gero Gernikeko sare feminista sortu izen da, ez? Orduen, danak izen edo igual inkluso kide ezberdinez osatuniko elkartiek izen die, baina ni bai uste dut privilegiatu egarela herri honetan beti egondalako indar bat feminismotik eragiteko gogoz aritsu dana. Bai, nik oin dinozule ez, lehen bai gure artien apur bat komentatzen egon gara, zelan horren beste referente ez, egon diren Gernikan talde feminista ezberdinek, bai askotan, ni asuneken sartu nintzenean, eneukeon horrelako erreferente bat, no? Osa, bilgune feminista oindalak itzi, ez? Gonzala eta, bere mugara heldu zala, eta utzi zuela, ez? Eta askotan zelan gertatzea askotan, talde feministak sortzen dugu zen kide hoi, aurreko talde edo aurreko edanadalako horren erreferentzia edo historia o transmisioa ez deko gule, eta oso lotuta ere bai, zer gertatzea dakun gure bilbideetan, geldiuneak dago esenien, eta herri txikizetan bai asko gertatzen da, taldeak mugatara heltzen direla, eta muga horrek askotan oso lotuek dauzela zaintza, matasuna eta horrelako gauzekin, eta zelan transmisioak etengabe etetan dugu zen, eta nik uste dut bagabizela gure formatoak bilatzen, transmisio horreri ekiteko, eta ez gertatzeko, agertzean egun baten, haupa, talde feminista batera nator eta asunek deituko da, jakin barik aurretik badauela genealogia bat. Eta ez hori balorean jartzea, eta ez Arlet, gaurre zure hori ez ekartzea Gernikan, bai uste dut, kriston balioa daukala, bai. Oso ados. Eta ni besteko kaleku honetatik, bai bizi izan dutena da urte guzti hauetan, nolabait mugimendu feminista guzti hori, antolakuntza feminista guzti horiek, elkar bizi izan da boila Astran. Eta Astran ez da usoilik mugimendu feminista bera, baizik eta mugimendu ekologista dauz, historia lantzen da boinak, momentu baten aizialdi ere begirakoak, Astra txiki familiakin lanketa egiten da benak, eta bertan elkar bizitzia eta elkarrekin gurutzatzia eta besteen elkarrezketak entzutia edo eztabaidak nundi nora doa zen, nolabait une oro salpika boiten dagoen zerbait moduan bizi izan dugula, ez? Eta uste dut hori eman zala bere garaian Astran okupazioa eman zanean, baita pasealekuko gaztetxio okupatu zanean, eta bueltan etorri ginean ere, nolabait mundian prozesu guzti horiek, proiektu honen barruan bizi izan ditugun prozesuak izan diala, eta herri txiki, baina hemen leku baten lanian gabitzonok bestiak ezagutzen ditugu, besteekin beste proiektu batzu ditugu, partekatzen ditugu denborak eta espazioak, eta nik uste nolabait igual Astrak berak espazioa bera bai eskaini dauela, eta mugimendua berak nolabait Astra kutsu horretara eramaten, ez? Nolabait prozesu hori bereiekin batera bizitzen jardun dugula. Eta nik esan dozu aukerak, baina zailtasunak bebai,
eta bain nahiko nebazen aipatu, zailtasunen artean herri txikinetan bai, baina dano garela ezagun, eta kaso askotan lagun, eta tarteka famili, eta bizilagun, eta kuadrillako, eta bueno, prozesu hauetan, edo emandian egoeretan, edo eztabaidetan, edo talde eraketa berrietan, eta nolabait sakontzeak ematen dianean erresistentzia kudeatu behar izaten diala. Eta nik uste dut hori dala momentu baten, igual zailtasun gehien suposatzen dauena, egitura txikiagoetara etortzen garenean. Bai, gero izanen dugu hastia zailtasun horietan eta erresistentzia horietan sakontzeko, baina orain Astrak eta mugimendu feministak elkarrekin egindako ibilbide horren hastapenetara edo joan nahiko genuke, izan ere, kokapen geografikoa egin dugu, baina non bezain garrantzitsua izan daiteke noiz ari garen urratsak egiten, eta esan beharrik ez dago azken urteetan, azken hamarkadetan feminismoak oroar Euskal Herrian eta oroar oso ibilbide nabarmena esanguratsua egin duela, eta urte horietan, azken urteetan herri mugimenduan, kolektiboetan eta bestelako espazioetan ere urratsa asko egin dira, aldaketa handiak eman dira, eta feminismoak kolektiboetan duen tokiak ez du zerikusirik gaur edo duela 20 urte. Horregatik, Joana, zuen kasuan galdetu nahi genizun ze momentutan hasi zen feminismoa Astraren barruan espazio propioa hartzen, hastapenetatik egon zela esan duzula uste dut, baina nola gogoratzen dituzu hasiera horiek jada espazio propio hartzen hasi zenean? Azkenengo hilabete honetan urte hurren adalata kriston viajiak joten abil. Suposain dut hemengo kide askori dabilela pasaien. Aipatu dozu, ez? Sakotzen maskarila hauen garaiaretara. Gu sakontzen, kanarik ez geukagun garaiaretara bidaiatu dugu. Asko zurrunago dago hori. Amatasuna irudikatu bezge beniten garai batera. Asko zurrunago, 20 urte. Ta nik labur bilduz ez, saiatu naiz idatziz jasotzen, da nigo horatzen naiz hasieran kontzeptua beste batzu ziala. Patriarkatuaren kontrako espazio bat, matxismoa aipatzen zan, borroka feminista antolatua, ondino igual ez zeuen egituratuta, baina bai okupazioan da bai Astraren irudikapen horretan, eusen emakume askok ideario feministak gerturatzen edo ekartzen zituzten, eta gero nik uste dut, egondala beste realidadea bebaita, Astraren okupazioan, sorkuntzan eta irudikatze prozesu guzti horietan, emakume oso ahaldunduak egon diala proiektuan. Eta horren lagundu da bela bebai, momentu baten, ez, parekide moduan joaten, danok dakigu, altuago hitz egin aldala, jarrera korporal gogorragoak euki aldiala, baina bai, ni bai irudikatzen dut, hasieratik euela ona gatoz, da danok gatoz ona. Orduan, ez, lehen kontzeptu horiek beste batzuk baldin bazian be, eta gero ibilbide horretan, pertsona batzuk ez, pruat hori borroka feministaren lehen zertzelak ekartzen zitunak, edo queer mugimenduaren lehen zertzela batzuk, eta horrek nolabait ez, inguru dana mugitzen eben. Eta nik horri irudikatzen dut, Astrakoro lehen kokaleku hori. Uste dut bebaita oso lagungarri izan zala Astraren irudikapenian parte hartuzak eta Josemizu Malabek eukioen presentzia. Ze proiektuaren irudikapen guztia parte hartzearen bidez irudikatzen zen, eta parte hartzean hitzak errespetatzen dira, iritziak errespetatzen dira, nolabait, euen ere danok kokaleku berdinean eta maila berdinean kokatzeko ariketa bat egin beharra. Eta uste dut horrek ere lagundu ebela hasieran. Igual guk gauza batzuri garrantziarik ez dutzanak imuten, edo momentu horretan, ez, tamales, gauza batzuk azta normaltzat ikusten genitunak,
beraien mai gainean jartzen eben, ez, hau ezin da gertatu, edo ezin da lehenetxi tono bat, edo ezin da lehenetxi ibilbide badakon kide bat, eta hasi berri baten iritzia beti jarri, eta uste dut horrepe asko lagundu ebela Astran hasieratik. Eta kontzeptuak beste batzuk ez aipatu duzu, baina ezakit kontzeptu horiek guztiak zeudenak zirela ere, paperean jasoak ziren nomait alegia. Gauzak, asmoak paperean jasotzea ez da aski izaten, ez asmo bat idaztea edo, bueno, ez da aski izaten gero bete behar da eta bete arazi, akaso ez, baina batzuetan gauzak idatziz, jasotzea izan daiteke abia puntu edo oinarri, ez, urrats batzuk ezakit irmoa egiteko, gehiago aldarrikatzeko, zuzenketak agintzeko batzutan, ez. Ez dakit Astraren kasuan ere nonbait jasoa dagoen, alegia, jasoa dagoen estatuto den, alakoetan, jasoa den Astraren izaera feministari buruzkorik, ez? Edo noiztik dagoen jasoa izen horrekin, ez? Igual hasieran ez, gero bai, badaen nonbait. Kuriosidadez pixka. Oinarri filosofikoak adostu zianean Astraren prozesuaren barruan, patriarkatuaren kontrako espazio moduan izan zan lehen definizio bat. Eta evoluzio bat izan da, egia esan lehen egon gara ipatzen, apurat gidoia eta ikusi dugunean, da irakurri eta partekatu dugunean, nolabait Astrak berak, bere egituraren barruan, ez da sortu hori lanketa feminista egiten daben espazio bat edo. Astraren barruan bizilagun izan dianak sortu dabe guzti hori. Eta horti dator, balen aipatu dauen, erasoen kontrako plataformak, edo momentu baten asunek bera, edo nolabait Astra egiturak berak, koordinadorak berak sortu beharrean, nolabait Astra barruan sortzen zian hoiek, eraman dabe espazio hau beste leku batera borroka feminista horretan. Bai, da dena dela, nire galdera, ez da galdera trampa zela, baina, idatzirik agertzen da, noski Astraren testu, eta aldarrikapen testu horietan guztietan, eta justo ere, webunean, 20. urte horrenarien arira idatzitako testuan ere, aurki daiteke hitzez hitz alegia literalki hor nahi pamenik, ez? Zakit irakurri ze nik zuen euskalkian ez dut oso irakurriko, baina saiatuko naiz partetxo hori irakurtzen bai. Urte luzetan zier gailendu da, trenan zaratien gainetik bihotza handi bat taupadaka paper zurixe, zalantzak, gogoak, pasinoa, aldaketa erreal bihurtu dire memorixe, euskerie, kulturartekotasune, feminismoa, eraikin honen pilare zentral. Beraz, esan nahi dute, besterik aurkitu nen testu hortan, eta nire tonontan irakurrita ere, aipatu hemen, zuentzat baino gehiago akaso entzularentzat, baina jakin dezan hori ala dagola jasoa. Dena den, gauzak aipatu bezala, egintzat ematea arriskuak ekar ditzake, ez? Eta badakigu eta litekena da esaldi hau gainera beste toki askotara estrapolatzeko moduko izatea, berez ez dago toki espazio segururik, ez? Espazio feministak berez ez daude, ez? Igual sortu behar dira, ez? Edo defendatu eta hori esaten genuena, ez? Bermatu. Joana, hori igual, zuri gehiago, baina Arlet naia orokorren ere bai. 20 urteotan, eta injustu ere espazio feminista bat bermatzeko, ez? Lan egiteari begira, zegin esanen zenuke izan dela, kaso, prozesu edo erabaki nagusietako bat, ez? Bermatu zedin, berdin zaitze alderdiri begira, ez? Baina espazio feminista izan dedin, egon da erabaki rikola gogoan duzunik bereziki, prozesurik bat baino gehiago igual, baina... Egon dian prozesu guztietan, espreski igual feminismoa erdigunean jarri gabe, nik uste dut eguneroko bizitzan emandan prozesu bat izan dela. Alde batetik, hasieran ez, matxismoaren kontra edo patriarkatuaren kontra edo definitzen geben horretan, nolabait ibilbidean ziar, Astra barruan bizi izan garen kideok eta gu gero burua definitu dugu feministatzat. Eta horrek ekarri daun nolabait gure eguneroko lanean, jarrera feminista hori ere egunerokoan ekartzea. Bai bilera eta bilerak egiten ditugunean, bai proiektu berriak ekarri behar danean, bai momentu baten programazio kultural bat antolatu behar danean, iruan dozkula, ez? Urtietan ziar. Gero hemen aldaketa asko egon dira. Lehen urteetan, 2 urte eman genitun hemen, gero pasialekura joan ginen, gaztetxaren okupazioarekin, gero berriro bueltatu ginen, eta niretako nolabai mugimendu bakoitzean generazio berri batekin eta feminismoaren borroka horretan beste
maila baten kokatzen zen jendearekin gurutzatu gara. Eta guretzat ere une oro transformazio prozesu bat izan da. Osea, generazio berriak, dialektika berriak, kontzeptu berriak, forma berriak eta berriro moldatu. Eta beste urratz bat eman eta berriro moldatu. Eta emandala momentu baten, ez, maiinguruan egon garela 60 urteko emakumeak eta 20 urteko neskatilak. Eta bakoitza feminismoaren inguruko irakurketa eta ibilbide oso konkretuetatik. Orduan, ez da igual, hemen erasoen kontrako protokoloa, edo momentu batzutan oso konstienteki bebaita, aurrez aurrekoak ematen dianean emakume presentziak, edo momentu baten erakunde publikoekin negoziazioak ematen dianean bebaita emakumeen presentziak, guzti hori landu da, baina nik uste dut gehiago egunerokoan. Ez esku horri baten, edo ez, eta bai izan dela prozesuan nik uste dut generazio berriek neri pila bat irakutzi doztai. Osea, bai nik egin izan duten ibilbideak, baina bai generazio berriek neuki izan ditudan elkarrezketetan esan boa joana. Osea, igual honei hueltatxoatu menbiako zatu. Ez da hitzu? Eta une oro rekonstrukzio prozesu bat. Ba, nik uste dut Astra berdina izan dela. Osea, Astra berak ere hori bizi izan da bela. Osea, garai berrietara moldatu beharra eta jarrerak aldatu beharra edo diskursoetan diskursoak sendoagoak izan beharra, elkarrizketetan bebaita momentu baten bere lekua emutia gai oneri, ez? Etzanian kontutan hartzen esan etete itxoin, Osea, oneri begira ez gauz. Ustot gehiago emandala egunerokoan hori. Neupe, zentzu horretan ikustotena da, esan dozunez, Astran gertatzen dana ez dela bakarrik Astra kantolatzen duena. Osea, Astra barruen beste eragilo kantolatzen dugu zen geusepe kolore bat edo norabide bat emote gotzagu eraikineri berari, ez? Nik uste garrantzitsua dela, pues, zaintzan inguruko greba feminista hemen antolatu izena, batzarrak hemen egin izena, kafiek berton hartu izena, pankarta berton egin izenak, eitzen deuela espazio seguruago, identifikatzen delako feminismoagaz eta bestelako jendarte eredu bategaz, ez? Protokoloan aipatu dozu, tontakeri bat ematen dugu, baina badauz, ezertarako balio ez deuen protokoloak, batez be instituzioak aurrera eraten dugu zenak, eta gero, mile buruko min emoten dugu esan protokolo horrek, ez? Eta behin eta berriz, ez dana ulertzen ganera, enge dauen produktu baten moduen, sino ize urtero, errebisatzen egon behar garen protokolo bat dana, eta beti bezaiatzen garena alkar elikatzen. Tontokeri bat emoten dugu, baina ondala bi aste berton batzartute egon ginen beste histori bat egaitxik, eta neskato bat hurbildu zan barrara galdetzen aberrastrak puntu morerik euken, ez? Eta, bueno, ze pentzen moten duen zeu zer da, baina pertsona horrentza, nik berton inoiz ikusi ez dutena, esango gu, kanpoti datorren pertsona batentzat, osea, bere referentzia nora jo hori, izen zan, Astrara etortie, eta bitxu ze ate zabal bategaz topetan dan, nun barrara doan da galdetu itxen duen, ez? Osea, niri horrek, osea, ilusino handiz eñostan, bestalde batetik ze pentsebe mote hotzu, ez? Ba, bueno, ba, ze gizau eskenialko gendun bertotipe, pues, ate hori gehiago zabaltzeko, ni bai uste do referente feminista bat dala Astra, bere dekalogoan edo bere zera fundazionalien agertu esarren. Hilebete honetako egitara hobe begitxuten bagu be, aste oso bat feminismoari dedikeiako, ez? Eta ez da kasualidadi, ez da gu hemen batzen garelako espazioa omoteiakule, sino ulertzen da, holan titulo hori minibaripe, osea, praktikan duderiparik, inok ez deuela identifiketan Astra feminismotik kanpo. Nik egiz esan, inoz ez dut irakurri ez dekalogo hori, ez oinarri filosofikoak, eta ez dut inungo zarantzarik Astra espazio feminista bat danik. Evidentemente, asikeratik, igual nio oindala 20 urte denaz akordetan, porque igual ume balditzen. Baina, edo esain ume. Baina bai, osea, nire astapenak feminismoan oso lotute dauz Astran egoteari ere bai, ez? Gero niri bilbidea izan dela izan dabe.
eta hori da Astran feministak egon eta dauselako, ez? Eta nik oso lotuta dekote horregaz, igual, ez? Eta ni aitortu behar dut, ni banazela oso kontzeptu zalea, eta ez? Eta guzteteiat, ez, kontzeptuak erabiltzea, eta nik bai uste dut, espazioetan, espazio feministatzat izendatzea importantea dala. Baina, ez, kasu honetan, horren bai, gaur eguneko diskurtzoan Astraren egitekoetan, esaten dan, egiten dan, eta egoten dan era guztietan ikuste dut, ez, feminismoa non nahi, eta zentzu horretan, azken finean, proiektua bera eraldatzailea dan einean, feminismotik eraikitzen dan einean, niretzako ja baliogarria da. Ulertzen dugulako ja feminismoa ez dela balore multzo batzuk bakarrik, ez? Baizik eta badala proiektu baten gauza batzun alde eraldaketa bat egitea, eta hori Astra bada. Beraz, pues bueno, antipatriarkala, pues bebai, baina feminista bebai, ez? Nahi, aipatu duzu zure astapenak feminismoan Astrarekin lotuak gogoratzen dituzula. Arletek lehen jala ekarri ditu izen batzuk, Asunek talde feminista eta Gernikako sare feminista, eta zuk aurreko batean aipatu zenidan Oien Sorreran izan zinela, okerez banaiz, eta hoietan ere harremana egon zela kolektiboekin, herri mugimenduarekin eta Astrarekin ere bai, ezta? Nolakoak izan ziren prozesu horiek? Ba, lehen egon zari komentatzen, zuek ere estalkeatu dozuela, bueno, ba, nik bai sartu naz Facebooken, oza, lehenengo biderra azkenen, bai, hori da, Facebooken. Apurua gogoratzeko, zer egiten genuen guk 2016an. Niko gogoratze, dekotolako rekordo borrosoak, ez? Baina gogoratzen naz, Asuneken izenaren, edo ze izen eukingo gendun, ze hasikeran esan Asuneka, hasikeran, ez? Baginen emakumean itzen talde edo elkarleku bat, eta zergaitik ze izen, behar dugu, edo zelan, tal, eta Asunek, pues, porque pikatzen dugu, baina zendabe largarra gara, osea, dekote ze olako zerak, eta oso lotute denpora osoan Astrarekin. Ez? Denpora osoan elkartzen ginen Astratik, Astra singuratuta, ez? Eta ja, ba, etxea. Eta nik beti izate dut, ni inoiz ez naz gogoratzen nos egin nintzen independentista edo euskaldun edo, baina oso argi dekot nos egin nintzen feminista, ez? Nik feminismoa ulertzen doa momentua. Eta hori zen da, pues, Asuneken hasi nintzenean, eta Asuneken ematen genduzan, hausnarketa ez da bai da, eta bueno, ba, iritzi edo kontrajarri batzuetatik, ez? Eta oso argi dekot prozesu horretan ibilbide pertsonala hitz egiterakoan, ez? Eta momentu horretan, adibidez, bueno, ba, beste kolektibo batzuekin, herri mugimenduekin, bai, osea, Astran elkartzen ginen, baina batez benietzako herri mugimendua, edo herri mugimenduak bertan elkartzen ginen, orduan zan etengabeko, ez, hartu emana, eta talde feminista bere horretan bakarra bazen Asunek momentu horretan, ez? Gero egia da, eta lehen Arlete egonda komentatzen, ez? Zelan militantziak aldatzen diren, eta feminismoaren edo mugimendu feministaren ulerkera ere aldatu eginda, oso lotuta egon delako pues, historikoki talde autonomoen osaeretara, baina gaur egun, batez be, lehenengo greba feministetatik eta aratago, pues, mugimendu feminista hortik aratago dago, ez? Ba, talde autonomo horietatik aratago dago, daude pues, emakume sindikalistetan, daude herri mugimenduetako feministetan, medioetako feministetan, ez? Osea, hor badago bestelako sare batzuk. Da nik uste dut Gernikan horrelako zerbait paradigmatikoa gertatu zitzaigola, ez? Azken finean, egon ginela talde feminista klasiko bat, komila artean esaten dut, ez? Klasiko pues, gazteak, ezain gazteak, ez ginen gazte talde bat. Garai horretan Euskal Herrian produzitzen hasi zirelako neska talde pila bat. Ez ginen hori, baina bueno, bai baginen pues, herriko talde feminista bat, ez? Eta hor, hasi ginen ez, nabaritzen, zelan talde edo egunerokotasun edo talde horretatik arago bago esala bestelako feminista batzuk taldean ez eusala, baina beste espazio batzutan eta horreri bide bai emon behar gentzola, ez? Eta hortik sortu zan sare feminista gero izango zala, batez be oso lotua greba feministen asamblada hoiekin, pues hemen oso arrakastatzuak izan zirela, Euskal Herriko txoko guztietan bezala, ez? Eta hortik ez, heldu ginen, bueno,
pues taldea bai, baina hortik harago asanbladak daude, asanbladak dira erabakiguneak, ez? Eta, bueno, horrazik eran nik bai uste dut egon zirela como momentu batzuk de gu gara talde feminista, bai asanbladan zer erabakitzen da eta erabakiguneak nun daude motorrea edo ez, edo, bueno, ez? Betiko eztabaida horiek, baina guzti hori ere astran gertatu zan, ez? Orduen, dekot como horrelako lotura simbiosis bat guztiarekin. Nik zuk aipatu duzula adituta, badut gogo alako flashback labur bat sikiera egiteko batez ere lehenbiziko greba feminista hartara, ez? Edo, bueno, gerora etorri direnetara ere ez, ikusirik ze eragin ahalmena izan zuen eta demostratu zen gero, bueno, gainera ekarritako ondoriok luze iraun dutela denboran, ez? Lehenbizikoa igual noski, badugu hor mugarri importante bat izan zelako, abia puntu, nola biz izan zen, hemen ez bakarrik sare feministan asuneken astramun oro harrez, herri mugimenduetan zer ekarri zuen greba horrek. Niretako ekarri bena izan zen, behar bada feministatzat irudikatzen ezeben norbanakoa edo mugimendua edo denalakoa konstienteki bere burua definitzian. Osea, nik uste dut urte batzutan bebaita, eta nik neuk bizi izan dut hori. Osea, badaki zerbait dakotela, badaki zerbait dauela, badaki nora, osea, hau ez nahi, hemen gauza batzuk ez dauz ondo, osea, irudikapen hori ez, baina nik uste dut garaiaretan, lehen greba feministaren garai horretan, asko lagundu ebela bebaita, beste mugimendu askotan eusen beste pertsona askok, beraien burua feministatzat izendatzen. Eta izan zala momentu oso klabia. Eta hori emuten da nolabait elkar ikusten ginalako, elkar entzuten gebelako, eta bebaita indarmetak eta horreik emuteko espazio bat bilakatzen zalako. Mugimendu feministak greba batera doa, guk badakugu zer eskaini, zer eman, zer egin hemen, gu ere kokatuko gara greba horrek aldarrikatzen dauen postulatu horietan, ulertzen. Eta nik uste dut garaiaretan musiala urte batzuk non urratza hundixena izan zen, ez, feminista naiz. Feminista gara eta mugimenduetara, bestelako mugimendu guztietara ere hori zabaldu zala. Bai, niko dekote recuerdo oso garbi batez, igual, asunek talde moduan egiten gendun praktika politikoagaz konparatuta, ez? Oso lotuta ekintza edo hausnarketa edo hitzaldi edo, ez? Horrelako gauzak egitera. Eta greba feminista horrekin, ez? Lehenengoa 2007? 18koa, bai. Izen zala, oso ikusgarria, eguna bera, nik dekot goizeko rekuerdoa, dekot recuerda Don Tello sujetador batekin, dekot como buruan hori, eta jente bat eskandalizatutea apur bat. Baina bebai dekot recuerdoa kriston harreman sareak egin genduzela erresidentziako langileekin, osasungintzan lan egiten da bene emakumiekin, eta horra zinela, apur bat bebai erremugimenduetatik aratago bebai beste talde feministatu emakume talde horrekin bebai harremana egiten, eta nik uste dut gero bigarren greba feministan guzti hori askoz ere gehiago sakondu zala, ez? Baina nietzako bai izen zan inpas bat, feminismoaren praktika politikoan zelan jardun, ez? Ez dakit, Arlet, hau, si me compras. Bai. Niko apurbete bizona batuz bai, ez? Ustot izan zal urte bat atiek zabaltzeko urtie, bai ustot hausnarketa baten ondorizoz betorri zala, kojunturak lagundu ebala, baina oroitzapena deko dana garai horretakoa da, ze posik geuesan lanien. Bai ustot alde batetik zala, hori ez, feminista naz eta arro nau, ez da bakarrik identidade kaptura bat enzala de oinarten eban pentsetan feministien nintzela eta oin bai pentsetan dut, sino kolektibotasun horrek eta alkarregaz lan eitxe horrek, alkarregaz mili ekimen aurrera atatiek, arrotasun puntu bat eta
batera indartsua gara eta batera aldaketa posiblea da, osea, betiko etxipen, feminismoa badeko etxipen puntu hori aldatu ezin da nana, eta nik hor bai usteot, edo dekoten oroitzapena behintzat, ilusinoz borrokatzeko kontestu bat edo kojuntura bat izen zanan, nun feminista naz horretan reafirmazio kolektibo bat emon zan, baina alkarregaz lanien oso posik eta ahaldun dute sentidu ginen garai baten moduen, ez? Argi dago mugarri edo inflexio puntu bat ezarri zuela horrek, baina urte batzuk igaro dira dagoeneko ordutik. Azken urte hauei dagokienez, zer nabarmenduko zenukete Astrak kasu honetan eta mugimendu feministak elkarrekin egindako bide hortaz, edo oroar feminismoak hemen Gernikan eta herri mugimenduarekin batera egindako bideaz? Bueno, nik igual azken urte hauetan herri honetan, eskualde honetan bizi behar izan ditugun kasu egoera eta dana alakoen inguruan eta esango nekena da indar metaketa bat edo norbanako eta mugimenduak ere jarrera politiko bat hartzeko ekimen horretara eraman dauela mugimendu feministak. Eta uste dut hor da gertakarien inguruan eta erantzunkizuna ez da borrokarena mugimendu feministarena, baizik eta herritarrona ere bada. Edo bestelako mugimenduena ere bada. Eta nik uste dut azken urte hauetan hori bizi izan dugula oso modu berezi baten. Bai, gatazken kudeaketaz ere hitz egin nahi genuen, prozesu feministak aurrera eramateak orokorrean badakarrelako askotan gatazkak kudeatu behar izatea, mota ezberdinatako gatazkak izan daitezke, zu Joan aipatzen zenuena, ustut indarkeria matxistarekin lotuta dagoela zuzenean, baina orokorrean gauza asko astintzen ditu feminismoak eta horrek erresistentziak sortzen ditu, eta krisiak ere eragin ditzake, adibidez kasu honetan olako kolektiboetan, mugimendu sozialetan. Orduan, orokorrean galdetu nahi genizueke urte hauetan zuenean pentsatzekoa da, alako gatazkak kudeatu beharko zirela, indarkeria matxistatik harago ere, prozesu feministekin batera gertatzen diren olako tentsioak, nolakoa izan da hoien kudeaketa edo ze ikasi duzue batez ere hoietatik? Bai azaltzearena, lehen hasieran azaldu dutena, nolabait Astrak berak egitura moduan edo ez dabela horren inguruko lanketa espezifikoak burutu, baizik eta gehiago herri mugimendua berak edo sare feministak, bilgune feminista berak egiten zituen irakurketen eta azterketa horreik nolabait gelditzen zian proiektuan bertan, ulertzen. Orduan, nahi adibidez gatazkena aipatu danean, borroka feministaren inguruko gatazkak baino, hemen barruan gertatu diana dira elkarbizitza gatazkak. Elkarbizitza gatazkak edo momentu baten oso momentu konkretuetan emundianak, maskarilla garaian eman zianak, eta hor nolabait nola kokatu garen espazio honetako gizon edo emakumeak gatazka baten aurrean. Gehiago izan dira era horretako kudeaketak. Posizio gogorretan gehiago gizonezkoa bizi izan ditugula eta mediazio eta zaintzako eremu horretan gehiago emakumeak eta hor interpelazioa ere esan nahiko da. Nolabait beti erantzunkizun horiek gure gain jasatearena eta gehiago izan dira era horretako gatazkak. Horrek, ez dakit horrek ikustekoa duen baita ere, ez dakit militantzia eredua den edo militantearen figura, ez? Militantearen irudi klasikoa, militantzia modua aldatu da, ez? Garaiarekin batera, eta baten batek esanen du militantzia konpromisoa lausotu egin dela, bestearen batek esango du ez dela hori gezurtatu eginen du, baina nik uste dut, eta neurri handi batean feminismoak ekarri duen gauza bat izan daitekeela, militantearen irudi hori bera, jokabidea, erakusten duen postura, ez dela dagoeneko ja gizon
indartsu zalantzari gabeko hori ez, pitzatu egin dela, eta, bueno, basartu dela zakit malgutasuna den, edo behintzat zalantzarako eskubidea ere, edo, bueno, errespetua parekoak dioenarekiko, ez? Ez dakit horrekin du ikusteko, igual zuk aipatzen zen horrek, ez? Ekarri du hori feminismoak, eta hemen ere ikusiko zen, noski? Era bat lotuta dau. Osea, kontutan hartu, oindala 20 urte okupatu zen espazio hau, eta garaiaretako gure realitate politikoa, sana zan, tartean gauza asko pasadia, baina militantzia eredu oso zurrunak geneuzkan aldian, eta feminismoak mai gainean beste gauza asko jarri ditu. Autokritika, deseraikuntza, zalantza, afirmazio horren gogorrak izan beharrean hitz egin daigun oneri buruz ia konsensu batera heltzen garen, adostasunak lortzen ditugun, orduan militante izate edo aktivista izatearen eredu horretan aldaketa asko ekarri ditu feminismoak. Eta horrek gure egunerokotasunean kriston eragin eduki deu. Kristona. Ez, asamblea bat egiten danean, edo hemen erabaki batzuk hartu behar zanean, edo definizio prozesu bat egin behar zanean, hau horrela datik, esan ez, hemen oso pertsona anitzak elkar bizi gara, eta behar bada denbora apurra gehiago beharko dugu erabaki batera heltzeko, ez? Aurretik geuzen ohituta hori ez, erabaki hartuta dau, ez, hemen erabakiak hartu egin beharko dira. Horrek ekarri ditun ereduak asko aldatu dira. Eta nabaritzen da, eta oraindik gaur egun, oza, nik pertsonalki, niretako adibidez COVID garaian hemen suertatu zan gatazka, ez? Itxialdiaren aurrean ze jarrera, gero pasaportearen aurrean ze jarrera, gero, eta momentu batzutan berriro ikustia, serio berriro hemen gauz. Osea, serio berriro tono honetan hitz egin behar dugula. Osea, hainbeste urte, hainbeste prozesu, hainbeste elkarrezketa pasa ondoren, eta hor ikustea berriro, nolabait zaintza eta mediazioa eta danalako emakumeen gain jaustezala, esan ez joe, plantearoslo. Osea, ez, ze gainera nere bizilaguna dia, nere bizikidia dia, osea, orte guzti hauetan elkarrekin egin dugu aktivismoko ibilbide guzti hau, eta momentu batzutan berriro hemen, ez. Osea, mesedez, hitz egin dugu noneri buruz. Orduan, egia dana da, elkarrizketa hoiek niretzat nik bai bizi dut azken urte hauetan tamalez militantzia ereduak aldatu dian moduan, borrokarako espazioak aldatu diala bebaita. Eta maiz hitz egiteko espazioa galdu ditugula. Eta egunerokoan bizi ditugun egoera horreiri buruz gero hitz egin behar dela. Etxe baten, bizikidetza baten gertatzen den moduan, ez? Gauza gertatzen dira, eta norbanakoaren barruan gelditzen da mina, eta noiz jarriko gara oneri buruz hitz egiten, krik. Nolabait uste dut, azkenengo urte hauetan, velozidadiari garrantzia gehiagi mundotzagula kasu askotan, eta momentuan gertatzen dian gauzeri buruz hitz egiteari garrantziak endu dotzagula, eta behar dugula hitz egin. Ze gauzak oso harinari di aldatzen. Eta oso jatorri eta izateko ezberdin asko gara. Eta hori, hitz egiteko espazioiek. Orduan, gehiago da hori, ereduen inguruan, militantziak, zaintzak, eredu horien inguruan eta gehiago hitz egiteko beharra dakogula horrelako esplazio handi edo konplexuetan. Aurrera jarraitzeko, gatazken kudeaketen adibide batean sakondu nahiko genuke, Gernikako herriak eta Gernikako mugimendu feministak kudeatu behar izan zuten egoera larri batean. Mario López, Lointek Gernika saskibaloi taldeko entrenatzaile ohiaren kasua. Baina horri buruz hitz egiten hasi aurretik, kasua gogora ekartzeko audio bat jarriko dugu. Salaketaren berri izan zenetik, auzibidea bukatu zen arte, berrian jasotako titularren zerrenda bat dago. Lointek Gernikako kirol arduraduna ikertzen ari dira adingabe bati sexu abusuak egiteagatik. Salatutako erasoak 1998tik 2001 egin zituen. Gezurretan jardutea egotzi dio Saskibaloi taldearen zuzendaritzari.
Sexu erasoak eta erasotzaileak babesten dituztenak gaitzetsi dituzte Gernikan. Impunitatea eta konplizitatea salatu ditu Gernika Lumon. Allende Salazar ikastetxeak eta Gernikako sare feministak mobilizazioak egin dituzte. Gernikako udalak elkartasuna agertu dio sexu abusua jasandako emakumeari. Lointek Gernikak onartu du utz egin duela sexu abusuen kasuan. Lointek Gernikako zuzendaritzak kargu gabetzeko eskatu dute feministek. Lointek Gernikaren zuzendaritzak esoiko batzarrean izan zuen jarrera salatu du Baskide talde batek. Mario López Lointekeko entrenatzaile salaketa jarri du Busturialdeko 4 herritarren kontra. Artxibatu egin dute Mario Lópezek Busturialdeko 4 herritarren kontra jarritako salaketa. Fiskaltzak 14 urteko espetxe zigorra eskatu du Mario Lópezentzat. Gernikako sare feministak salatu du Mario López impunitatez aritu dela salatu zutenetik. Babes erakustaldia Gernikan. Guk sinisten zaitugu. Ehunka lagun bildu dira Gernika Lumon, Mario Lópezen kasuaren harira biktimei babesa adierazteko. Bihar hasiko da Mario López Lointekeko entrenatzaile ohiaren kontrako epaiketa. Gernikako sare feministak babesa erakutsi dio biktimari Lointekeko entrenatzaile ohiaren epaiketa hasi berri den honetan. Bukatu da Mario López Lointekeko entrenatzaile ohiaren kontrako epaiketa, zigor eskaerak mantenduta. 13 urte eta erdiko zigorra ezarri diote Mario Lópezi, sexu eraso jarraituak egiteagatik. López entrenatzaile ez izatea berme bat dela adierazi dute feministek. Gernikako sare feministak nabarmendu du biktimarendako erreparatzaileak izan diren momentuak bizi izan dituztela. Mario Lópezi jarritako zigorra berretsi dute. Eta hauek titularrak bakarrik, Pentsa zen lagin txiki-txikia, ez? Izan zen, bideo horrena. Sumatzen da, alakoak berriz freskatu behar direnean, ez dakit, nik sumatzen dut, utzi duela, zuela eta duela, ez? Arrastoa, Mario Lópezen kasuak herrian gauza askoren gatik, ez? Ez dakit galdetzea dagoen, ez? Zenbaterainokoa den utzi duen arrastoa, ez? Herrian, eta hori labur esplika daitekeen, ez? Baina nahi nizuke galdetu ezakit arletzuk. Gero ikusiko dugu, ez? Esango dugu, bide batez aurreratuko dizuet, hau ekarri dugula kasu hau, ez bakarrik, larritasunaren nabarmentzeko eta baizik eta gero prozesuan uste dugulako eredu izan zinetela, kudeaketako moduagatik eta berme feministen gatik. Baina hori, ipatuko dugu, zarrastu utzi dugu txigora bera, hola labur esan da, Arletonek. Bai, nik ez da lehengo biderra esate dutena, eta ni bai uste dut Gernika aldatu deuen prozesu bat izen dela, ez? Egize da, igual medizioatan, nahiko ikuspegi judizial batetik jarraitu izendan berri bat dela, gu beti saiatu izen gara ganera prozesu judizialetik aldentzen, ze prozesu judizialetaz ez dugu ezer ulertzen, urruna joan barik, ez? Baina bai, egize da, onartu bigu be bai, mediatizazio horrek, geure alde be, gure aldeko korrontie sortzen edo laguntzen ekarpen bat bai eine bala. Zetan aldatu da Gernike eta ustot Gernike zarata, zentzu baten. Bai uste dut, judizializatute egon zan prozesu mediatiko bat izen arren, bai lortu zala, maila baten mugimendu feministantzat eta konkretuki Gernikaiko sare feministantzat garrantzitsuek zien mezu batzuk maiganien jartzie eta horren inguruen jendie batu eta posizionatzie, ez? Hor, ni bai ustot hiru gai nagusi edo hiru irakurketa
nagusi egon ziela, lehen kidek azbarre itxene ban, zoin denpori paseta ikustezu, da moten deu, dana superpentseute eta superplanifiketa gonzela, eta esan nolan izen. Baina bai ustot, hiru momentu importantik izan ziela, eta momentu horrek be, bata gainditu hostien bigarna, eta bigarna gainditu hostien hirugarna, olantxik egin izenak, prozesu eberan balizoa biderkatu ebala, ez? Lehengoa izan zen, barrize jakin bezain pronto, guk sinisten zaitxugu lelo horregaz urtetiena, ez? Mezu horregaz ez gendulako nahi bakarri, kasu honetako, erasotu hori sinisten dugula adierazi, baizik eta oso larrize dan eta oso erreala dan indarkeri mota baten inguruko erasotu horrekiko sinesgarritasune apurbet maiganien jarri nahi gendulako, ez? Eta ni bai usteot maila baten, denboriegaz, kontagize dan, lelo baten bihurtu dala. Igual estatu mailan euken beste hoi hartzun bat, edo nazio hartien bebai, baina Euskal Herri zen holan, esan horren, edo zeuken horren beste gorputz momentu horretan. Da ikusten genduna ezin zala prozesurik egin, ezin izango gendule ez errein, abia puntu horretatik ez baginen abiatzen, ez? Da nik sinisten zaitxut horrek, sortu eban, nire ustez, elkartasun eta babes erantzun guzti hori. Bigarren hitoa, edo niretzat bigarren mezu importanti izan zen, apur bat, impunidadiegaz bukatu beharrana, eta horregaz batera konplizien papela apur bez salatu eta horren garrantzize azpimarratziena bebai, ez? Impunitatea esalako posible, ulertzen genuen impunitatea esalako posible, konplizitate sare hori barik, ez? Da, Gerniken, horrek izena bizenak eukezan, eta erakunde konkretu batzuk be, seinaletara eroan gaitxun. Baina irakurketa moduen nik bai usteot bebai beste jauzi bat izen zala, ez dala bakarrik hau erasotuek babesteko prozesu bat, sino erasotu hori erasotzaile batek. Erasotu deu eta erasotzaile hori oinarte impune egon bada eta impune izeten jarraitzeko asmoa badeko konplize guzti horren gaitxi dala, ez? Eta maiganien hemin gendun esan, keia basta. Osa, konplizitate horrak ez diela justifikagarrizek ja gaur egun. Ondala 10 urte esan alzala nire lagune da, edo iate komeni, edo iate interesetan, baina gaur egun, apurbet nahi gendun esan, ezinezko bilakatzie, posizionamentu falta hori, posizionamentu falta apurtxu bet, konplizidade sare horretan murgiltzie suposatzen ebalako, ez? Eta niretzat hirugarren hitoa izango zen, nik uste lortu genduna apurtxu bet mai gaineratzi esan, justizi feminista baten beharra dekogula, ez? Eta ez bakarri modu utopiko bat, nahi dugulako hezkuntza sistema feminista bat, kirol eredu feminista bat, justizia feminista batena da beharra. Erasotuak, zaurgarritasun pila bat, eta hor erreparazio behar izugarri batekin topatzen garelako gaur egun, eta justiziak kontrako norabidean, zuzenean eragiten ebalako, ez? Eta esaten dut, erabili dugu momentu bakotxa bebai, ez bakarrik kasuaz berbaiteko, baizik eta apurtxu ezaiatu gara estrapolatzen bestelako errealidade, oinarri bardinedekien beste errealidade batzutara, ez? Eta gero denboran horrelako okatu zan, da horregatik barre egiten eban, emoten deu dana superpentseta gonzala, lehenengo guau, gero ez dakiz zer da, ez. Hori baino nahiko kaotikoa bai izen zan dana, eta ulertuko zuen moduen, inok espero ez ban txolopoti montezan, eta hori kudeatzen nik ustot ez bakarrik Gernikek, sino Euskal Herrizek eta Euskal Herriko mugimendu feminista be alturara
onzala. Bai, dena den esatekoa nintzen kanpotik ikusita, edo behintzat, bueno, ez herri hontan, ez? Impresioa zela, alabe harrez, ez? Bestela bermerik etzegoelako, bestela baldintzak etzirelako behar bezain, bueno, onak lortu zenutela, bueno, fokua guk bideratuko dugu, nahi dugu ona bideratzea eta ez beste ona, ez? Ze bestela badakigu joerak edo inertziak oso bestelakoak litatekela. Eta hori hasieratik orain akaso ez dugu guztia aletuko, baina hasieratik lortu zenutela esatea ez dugu detailerik behar gertatu denari buruz, eta noski ez zaitez tematu jakiten norden biktima, ez da hori, alegia, besterik ezean, ze bestela bideo honen destinoa ez patua oso bestelako litzateke, zuek mugimendu feminista bat volantean egoteak horrek baizik ez zuen bermatuko gauzak behar ziren tokira bideratzea, ez? Bestela zer, pues, bueno, oso diferenta litzateke, ez? Kasuaren jarraipena bera, eta herrian bertan ere, segurazki, herritar asko hartuko lukete, inertzia den, ez? Baina beste joera bat, ez? Ez balego hor mugimendu bat, esan ez, aizu ez, horra. Bai, hor ni bai guztoko jaten aipatzi bai, terren osoa libre itxi oskuela. Osa, gai horretan inok ez ban nahi berbarikein. Klubak ez eban hitzegin nahi, udalak ez eban hitzegin nahi, bere inguruak ez eban hitzegin nahi, berak, por supuesto, ez eban hitzegin nahi. Orduan esango dugu, ganera olako bombo mediatiko eukibanien, mikro guztizek guretzat ziela. Orduen, kasi, pues, iritzi publikoan orabidetzie, gure klabietan, ez dut esango erreza izen zanik, ze hori, errezabe esan izen, baina eszenatoki osoa guretzat izan zen. Eta gu baliatu gendun esan, aprobetxeuen ginen, eszenatoki hori gurie bada, pues azkenengo kasetariz egazbe berbaingo dugu, ze hau da gero iritzi publikoa sortuko duena, ez? Beti komente izen dugu, igual beste ahots batzuk edo aterako bazien, karo, hor askotan be, bronka interesatuetan erortzen zara, edo zeure iparra purtsuet galtzera eroan alzaitxun. Bezentzu horretan mesue garbize izen zan, eta ni bai onartu biot, medio guztizen partetik, tratamendu duine emon izen jakola prozesu guztizeri, ez? Ez da lagon bez medio bat hor, ez da beste irakurketa bategaz. Hori behuztot borroka feministan ondorio dala, gauze batzuk, eta ganera umien ganako indarkeri sexuala moduko gai baten, ian horra usartzen dan bebai bestelako mesu agresibo edo agresiboki agertzen, baina horretan ez da meriturik entzeko be, baina uste dut espazio osoa libre ukiteak erraztu zebala. Nik igual, Arlet, apurbet kontrara joagonaz. Eta nik uste dut bai egin zen duela kriston lana. Egize da, nik oso kanpotik bizi izen ebala eta aldi berean ez, no? Baina, ostra, ez eta lehen egon gara apurbet behar komentatzen. Zelan, Gernikeko mugimendu feministak azkenengo urteetan egindako lanari esker, herriak berak hartu da benez, jarrera honekiko aldatu dan, bero horretan. Eta hori ez da izen hausaz edo medioak eta horre bai halko ginen sartu, El Correoren artikulo horretan, gauza bat da kontrara ez egitea, eta gero beste bat da medioek ematen dotzoien tratamentua gai espezifiko oneri emoten daben morboa gaitik. Baina nik bai uste dut ez, egiten gendun berba, gure memorian beti dauzela como irukaso paradigmatikoak, ez? Bortxaketa larri bate emonda gure eskualdean, orain dela, ez dakizen bate urteko horretan kontzentra bat egin zan, mugimendu feminista. Esan egin, baina deitu egin zan, parkatu, esan egin, deitu egin zan. Ze izan zen hori, naia? Bortxaketa bat egin emon zan, eskualdean, eta mugimendu feministak salatu ban, eta horren aurrean deitu zan kontrakontzentra bat. Oindala urte asko, Bueno, baina. Baina, bueno. Bai. Gerora, oindala ez horren beste urte, beste eraso, beste bortxaketa bate emon zan eskualdean, salatu zan berriro, eta kalean entzuten zena, askoren aldetik, zan, ostra, es que le van a destrozar la vida a él, a ella. Ez? Eta kasu honetan, herriaren erantzuna bestelakoa izan da. Eta nik uste dut, hori ez dala enbalde, emon, ez?
Eta uste dut hori bai erdigunera ekarri behar dala, eta zuk esaten zendun, herritarrak ze ardura hartu daben eta ze jarrera hartu daben kasu honen aurrean. Uste dut bai oso paradigmatikoa izan dela, oso pertsona ezaguna izan dela, adintzak txikiko bat izan dela, eta horrek ikutzen gaitu beste leku batzuetatik, baina nik bai uste dut izan dela, horrelako lanketa oso on bat eginda Gernikan, zentzu horretan, eta hori bai, zuen burueria itortzea, dela bakarrik mikroa mondotzuelako, jakin dozu ez zelan eta zer egin, independientemente de que kampaina ez egon prestatuta edo ez. Nik uste dut hor, oso kanpotik begiratuta, oso argi ikusten dala garapen hori. Eta gero uste dut josen duela benetan, momentu honetan, evidentemente bortxatzen da benak, erasotzen dabien oiek gure egunerokotasunean emoten diren pertsonak direla, hurbilean deko guzenak ere badirela, baina gainera, inguruan dagoen konplizidade eta impunitate hori salatzea, dala gaur egun, mugimendu feministatik heldu beharre dotzagun gai importanteenetariko bat. Ez da bakarrik bere ingurua, bere kuadrilla, bere lagunak, momentu baten dire instituzio batzuk boterea nahi dabelako mantendu, eta kasu honetan Gernikako udalaren jarrera bai, ezen zara, lamentable. Eta uste hon momentu batzuetan ere, agarre behar dugu zela, patriarkatuaren erreprodukzioa emoten dara horrelako violentzietan, bebai, horrelako ardura daukaten, eta boteregunetan dauzen pertsonek punitibismoa eurek erabiltzen dabielako gure kontra. Herri honetan gertatu dena da, feministak salatuak izan direla, justizian salatuak izan direla, mehatxatuak izan direla, kaletik, eta hori da, askotan esaten dalako, ezke feministak cancel culture, no seke. Bueno, hemen punitibismoa eta punitibismoaren arma guztiak erabiltzen da biesenak, dira eurek, eta hemen antipunitibismoa hitz egiten dugun bakarrok gugara. Eta batzutan hori bebai erdigunean jartzea eta esatea, zertaz gabiz berbetan, pertsona baten bizitza pikutara botako dugu guk, parkatu. Pertsona baten bizitza igual badau ja pikutara joan da, Nik igual gurakonek aipatu ondiokan eta apruat distantzia gehiagorekin. Ze ni naiz izan aktivista mugimendu feministatan da, kide bai, beti inguruan, edo baina talde dinamika horretan ez eta ja emakume herritar moduan bizi izan dutena. Niretako bi hito egondia momentu, kasu honen inguruan, herrian barruraino sartu dianak. Eta uste dut horregatik bebaita islada, kanpora begira de prozesuak nola kudeatu dian. Eta bat, ez gabitz egiten biktimari buruz. Erasotzailea buruz hitz egitea dagokigu. Eta nik hori kalian somatu dut, baina eske bera zan, eta ondoan baten batek ez, berdin dost bere bizitza nolakoa zan, berdin dost bere egoera nolakoa zan, berdin dost, eta hori kalean entzuten zendun behin da berriz. Ez dugu nahi berari buruz hitz egin. Mario da hemen kontua. Ulertzen, eta uste dut hor, nik esangote, arrotasun batekin, bai, zela eramandan dana, bai, ze erantzun egondan, decepzioa hundiekin bebai, nola ez? Nahitzat hori bat izan zen, eta bestia izan da, eta hau gehiago somatzen dut igual, gizonezko gazteen artean, eta gizonezko ere badagoz gizonak salatzea. Eta askotan anaikidetasunaren hori ez, ikusi beharko zan, igual oso exageratua da dana, olako babes kontu horiek, nik uste dut heldu dela interpelazio hori, ez zueri badago kizue ondoan, dakotzun erasetzaile hori salatzea. Orduan, nik uste dut bi hito horreik sortu dagoela Marioren kasuak, eta txapo egindako lana, eta moduaren gatik, eta dana bai. Txapo. Txalo. Bai. Txapo. Hori nahi genuen guk ere nabarmendu, kanpotik dagoeneko sentitu genuen zuekiko arrotasun bat ezalako kudeak edarena, eta hau ere badatokia, hori azimarratzeko. Bai, etortzeko ez da.
Pena handiz, ze oso gustorari gara entzuten edo ni bintzat. Baina erlojua. Esaten ari zaretena, baina bai, solasaldiari amaiera emateko unea iristen ari zaigu. Baina bukatzeko aurrera begira jarri nahiko genuke, Astra bezalako espazioek aukera ematen digutelako, ez dakit, etorkizun desiragarriekin ametxe egiteko edo hiek irudikatzeko. Eta bueno, hori egiteko eskatuko dizuegu zuei, labur bada ere, naiz eta ez dakit erraza den. Baina bueno, Astraren 20. urte hurrena ospatzen ari garen honetan, galdetuko dizuegu nola irudikatzen duzuen, ez dakit, nahi duzuena, edo espazio hau, edo zuen ingurua, edo herria, edo gizartea oroar, hemendik beste 20 urtera, adibidez, edo nola irudikatu nahiko zenukete. Ja ez da behin goguen jein bat, orduen ja hori esiot esan. Ez dakit, niri asko kostetea torako zera desiragarri bat esatea, porque nire desira da pertsona askez osatutako herri libre baten bizitzea, ez? Baina Gernika, imaginatzen dut, feministagoa, honino lana dauelako, baina uste dut Astraren potentzialidade guztia askatuta eta bigarren pisua eginda. Etxiko lanak. Uste dut bixarre dagula beste mai inguru bat hemen. Nik ez da gidan urteen poderioz edo batzutan errealidade batzuk horren gertu ikusten dituzulako, baina nahi akzio-reakzioen dinamika honek bere bilurra emuten dabil. Eta tamale sentitzen dut urrengo urteetan asaskalaketara biharrian egongo garela, ez bakarrikolako espazioi begira, baizik eta gizarte babesari begira, baita borroka feministan, baina uste dut beste borroka askotan bebai. Eta desio bat azken urteetan neregan, sortzen dana, ze nik bai aipatu nahi dut, Astran gizonezko askori eskerrak emun bixatela eta rekonozio nahi dutela beraien lana, saiakera, entzuteko gaitasuna, momentu baten gelditu eta beraien burua zalantzan jarteko gaitasun hori bebai, eta bidelagun oso onak izan diala, gure gora berekin, gure gatazkekin da dana alakoa, baina eskertzen dutela esfortzu guzti hori. Baina hemen bakoitza bere erantzukizunak hartzeko garai heldu dela uste dut. Eta borroka feminista honetan nolabait emakumezkok eraiki deseiraiki prozesu guzti hau behin da berriz egiten dugun honetan uste dut ordua dela baita deseiraikuntza prozesua beste espazio batzutan emateko. Neri bereziki kezkatu dozt azken urte hauetan ikustean nolabait emakumeak lan mundura salto egin gendule, nik askotan irudikatzen dut nire amama, nire amatani. Eta nire amama 20 urte aurdun pasau eben, baserri bat aurretaten. Nire ama fabrika bat, baserri bat eta bi ume aurretaten. Eta gero gure generazioa ez. Eta azken urte hauetan kezka berezi erekin bizi dut, lan mundura salto egin, baina gure motxilako harriak ez diala txikitu. Militantzietara salto egin, baina gure motxilako harriak ez diala txikitu. Famili zaintza eta gizarte eraikuntzan salto bat egin emakumezkoak, baina gure motxilako harriak ez diala txikitu. Eta somatu dutuen urte batzutan, nolabait, militantzia eta aktivismoan ere emakumeen presentzia geruz da handiagoa. Baina gure bizkarreko harriak ez dira txikitu. Eta uste dut horre erantzunkizuna beste leku baten daula. Beraz, espero dut nork erantzukizun horren jabe egitea. Harririk gabeko Gernika. Bueno, partekatu izan da deila gure kantera.
Bai, galdera potoloa da, eta nire ekosteteiat, lotuta purtsua joana joan dan hildotik. Nire ilusioa da, emakumiek arrizbetetako motxila hori askatzen duen herri bat sortzina, ez? Harri bakoitza heteropatriarkatu jartzen dozkun harri horretariko bat da, baina bai iguala ipu berezi batengo neuke kulpie edo erruen harri horretaz desegitie lortzen dugun momentu hori. Geu garelako maila handi baten harri hori motxilan sartzen dugunok, geure esku dauelako harri hori motxila horretatik atatie, eta horrek eitzen deu niretzat egingarri edo posible edo ez izetie utopiko ustutze hori. Ta nik uste dut harri hori kentzi lortzen dugun momentuen beste harrizek botateko gaitasunegaz topeko garela eta nora bota badakigu. Ez? Gogo eta desira hoiekin geldituko gara. Mila esker, benetan Joana Naia Tarlet, plazerutxa izan da zuek entzutea. Eskerrik asko zuei denei, horren adi entzuteagatik, eta mila esker noski Astrari gonbidapenagatik, baina batez ere egiten duzuen lan garrantzitsuaren gatik. Aurrekoan Oiana Bartrak esan zuen bezala, gure kultura olako espazioek egiten dutelako eta beharrezkoak ditugulako herri gisa. Bai, hemen diko gehi urtera berriz batzen gaituen, urte hurren gure bilorrek bizbedi Astra. Eta eskerrik asko, ni esker guziei. Eta sei ospakizunaz gozatzen.